Ia 2 urteren ondotik itzuliko da Nafarroara gure zirkoa eta lurralde honetan aurten egingo duen egonaldi bakarra izango da Ansoainen. Emanaldietarako sarrerak dagoeneko salgai daude webikoitza gurezirkoa.eus webgunean. Euskal Zirku ibiltariak Ansoainen altxatuko du karpa, haren azpian artisten lana eskaini eta ikusleen artean askotariko emozioak eragiteko asmoz. Pasaden apirilaren 8an ekin zion gure zirkoak 4. birari Errenterian, Gipuzkoan, Bizkaian 2 hilabete oso egin ondoren taldeak Orion eman du da Euskal Herri osoko ikusleak erakarriz. Jendearen erantzun bikaina ikusita taldeak aintzinera jarraitzea erabaki du. Gure zirkoan Nafarroara itzuliko da irail honetan bertan, 2 urte igaro dira 2019ko urrian taldeak lurralde horretan hemen azken emanaldia eskaini zuenetik eta orain bueltan izango da.